Negoziazio hilabete luzen ondoren etorri da akordioa. Guk uste dugu akordio honek hainbat neurri hartzen dituela, alde batetik medikuek duten singulartasun hori aitortzen da. Proposamen horrekin ados gare, kontutan eduki da gure aldarrikapenak eta gure arazo espezifikoak. Hobekuntzak adostu dituzte, baina horrek ez du esan nahi, halabeharrez irailerako deituta dagoen greba mugagabeari uko egingo dionik medikuen sindikatuak. Izan ere, estatutu marko berriaren aurka dago deituta greba. Gu gare estatuko greba batzordean, orduan hor erabakitzen dana, hori jarraitu beharko, baina momentuz ez dakigu azkenean ingo dan greba mugagabekoa. Hain justu ere, osasun ministerioari zuzendu zaio Osakidetza. Estatu mailan ikusten ari garen konfrontazioaren aurrean guk negoziazioa plantatzen dugu. Gaur adostutakoak beste ondorio bat ere izan dezake. Medikuek azken hilabetetan bertan bera utzita zituzten borondatezko aparteko orduei berriz heltzea. Borondatez lagazeben itxeari eta erek erabakiko da bezerin. Gu azkenean sinatu du akordioa eta gu pentsatzen hori pixkanaka jokmidala errekuperatzen. Helburua itxaron zerrendak murriztea. Uste dugu denbora bat beharko dela hoiek lehengo zenbakietara bueltatzeko. Baina nik uste borondatea dagoela alde bietatik hori lortzeko.